behar dira momentu guztietan, batzuetan jolastu, ikasi bestetan, poz-pozik egotean, baita ere kezketan, lagunak eukitzea, ona da benetan. Laguntzeko prest zaudete beti, momentu zail eta txarretan, edukiko zaituztegu asko, gure buru sakonetan, eta barrengo maitasun pila, daude zuen bihotzetan. Irudiez naturrela bat, egungo sistemarekin, nahiago dut gauzutxu bat izan, ni bezalako batekin. Tira agian nenauzu lertu, aurreko lerro hoiekin, arkera bat sorgindurik naukala mi begiradarekin. Osto ugari simeldu dira, naunikan aman babesan, eta aitaren sabel gainean nena izanetik anetzan. Tamakume bat dut nik maite, baina amari nola esan, hane asetzen da nurberetik behar dezela nik edan. Nere YouTube da mundu bat aparte, bidea izango aldarte, gainera mundu eta jartzea hartzen parte, jarraituko dut mila like eduki arte. Partida ikustera joan, ta sentitu dut zirrara, naiz ni begiak isten saiatu, jutzen ere begirada. Jolasten ez bat zegoen bera, joango nintzen niara. Lehenengo aldiz maite mindu naiz, kriston mutil ederra da. Kasuka matematikan, bera beti lehenengoa, oso txukuna da bera eta hamarrak dauzka mordoa. Berarekin komunikatzea, izan da nire asmoa. Lehen unetik sartu zait bera, ezagutzeko gogoa.